Arratsaldeon berriro Ipuruatik, une batetik bestera hasiko da bigarren zatia. Ibarre jarriko du bigarren zati honetan baloia jokuan, hortxe hasi da. Era bitxi horretan, Kaskonek baloia ez dakit, ez zuen hori egitea nahiko joanan, baina ematen du zuzenean kanpora bota duela, metro batzuk irabazi eta goian presionatzeko. Zugubia bezala? Bai, hori da. Ez, askotan egiten dena da Jagaleko abiatu, baina... Bai, normalean antolatuta goten da, zugan ipini, abiadura pixka daukanak juten da, eta gero presionatu egiten da goian. Bueno, irtera bat. Hori izan da, lehenengo jokaldia eta Joseba aldaketa bat uste dut egin duela, talde naparrak. Alaxe da bai. Osasuna promesasek. Arratsalde ondo izuela berriro ere, alaxe da bai. Bari berdeguneratu da 12 zenbakiarekin eta Merinok atxeden eman dion jokalaria Gabilondo da. Arpegiko galanta hartu du, epaileak txistua jo aurretik atxeden aldi hartzea, kostatzen ari zitzaion azken aldera eta entrenatzaileak aldatzea erabaki du. Bari beraz, berdeguneratu den jokalari berria. Golean ere Gabilondo izan da irriste egin duena, abantaia Kijerari eman diona. Eta azkenean aldagalan utzi du Miguel Merinok. Moises, Barranko. Txiki Lonbrainak ikutu du buruz. Baloia iritsi da. Baina Natxori eman dio. Lanzarote, konek atzera, Astraini. Ondo ari da presionatzen Eibar, azkenean baloia breskuratu dute Armaginek. Kaskon, baloia atzean Inigo Ros, ezkerrean Kijera bakarrik, berantza da baloia. Zer egiten duen Kijerak, Bari du aurrean, erdirak eta ona, Tezainak hartu du. Planta ederra dauka Tezainak, Juanan. Planta bakarrik ez, Tezain hona da, asko agintzen, oinarekin ondo, hor goitik ondo ematen du. Beti ikusi du ondo dabilela, lehenko zatiko bi... Hankakin baloiak ateratzen eta... Bi baloia atera ditu hankakin, bi erremate eta iruditzen zait, Atezainak planta bakarrik ez, iruditzen oso itxura ona daukela. Atezain bezala ere gauzak ondo egiten ditu. Hitz egin gainera asko, entzuten egira bera asko hitz egin dutela zentrelekin eta bar... Agindu, etengabe. Hori oso garrantzitsua da. Ahots iradoki garria dauka, hortxe dauzka mikroak eta ondo entzuten zaizkio, agindu bakoitza. Kijerak aterako du alboko sakea. Zelaiko oiuak entzuten ditugu. Ondo goten da. Inigo Ros, Kijerari eman aizion berriz. Alboko sakea orain Osasunak atera dugu. Barranko, honek atzera Astrain, Nacho ezkerrean, Lanzarote joan da presionatzera, Astrain berriro, Astrainek ezkerrez, gutxe egin du, kanpora bota du zuzenean, alboko sakea berriro Eibarren alde. Raul Gañanek aterako du. Altunak ikutu du buruz, azkenean Ekik Atezainari Zabali. Honek hankarekin atera behar izan du, Barranko ezta iritsi anuntziata eta Kañanek aterako du berriro alboko sakea. Kontrolpean Eibar repartidua, Berak nahi duen lekuan, asko kostatzen zaio Osasuna promesasik gora iristea, eta iruditzen dut zondirik espalimado egiten partida ondo irabazteko aukera izan du Eibarrek. Juan Dominguez, Barik itxidio bidea eta alboko sake aterako du Eibarrek. Bari falta eskatzen ari zen, epaiak ezetz esan dio. Juan Dominguez baloia gora zuzenean Atezainarentzat. Marcos, Barranko bakarrik. Nacho. Atzean anuntziata du Lanzaroteren falta. Ez dago faltarik. Falta egon dela.
Epaiak ez du adierazi. Egon dela. Eta hor ikusi dugu Miguel Merino haserre epaiarekin besoak altxatuta protestan. Baita bere laguntzaile. Anuntziata. Kanariarra aurkari ezinguratuta zegoen falta. Nengo protestak, zekarri du. Askotan txartelak irabazten dira bestetan, gero urrungo erabaki alde izatea. Nacho eta Anuntziata baloiaren ondoan. Azkenean Anuntziatak Nachori utzi dio. Eta sortez eramandu baloia Anuntziatak ea zer egiten duen. Erdira, Barrankorekin jokatuz, Torresek erdiratu. Xavier Iruretak hartu du baloia Lantzaroteren korrikaldia. Bakarrik luzegi atera du eskuarekin atezainak. Eta albotik aterako du Osasunak, baina goian zegoen Osasuna. Lekuz kanpo harrapatu ditu. Eta ez dio etekinik atera Ibarrek kontra arazoari. Moises, Marcos, Bari, Astrain. Orain honetan larri baina baloia ondo ateratzea lortu du talde naparrak. Nacho. Zuen pasea, Ibarrok moztu du buruz. Torres, Nacho, Torres berriro, Añibarrok moztu du Ibarrentzat, luze, kaskonen bila, du erresa izango baloiore kontrolatzea, alboko sakea berriro Osasunak aterako du. Ematen du Ibar, pausotxo batzuk atzera inote duen, ez? Ez da lehenengo zatian bezala ateratzen baloiarekin, onja baloia luzeago jokatzen, edo beste gauza bat, Ibarrek hori baino, Osasunak aurrera txoin du pausoa, ez? Ematen du oin errestasun gehiagokin ateratzen dutela baloia atzeko lerro horretatikan, baloia hobeto ateratzen da, eta hobeto atera horrek, ez dugu zango arazoak sortzi dizkion Gehibarri horre bere atealdean, baina bai zelai erdian, arazo gehiago sortzen du. Astrainen oparia orain, Lanzaroterentzat, baina gero Eibarrek Osasunak berreskuratu du azkenean Xavier Iruretak kanpora bota behar izan du, alboko sake aterako du. Bota bakarrik ez? Merinok. Asintua. Bai, ziren urruti ingurukoak, boloak bailiran mugitu dira. Barranko, Moises, Nacho ezkerrean. Azkenean Anuntziatari iritsi zaio baloia, Anuntziatak atzera, Nachori, honek barruti jokatu du ondo, Torresen jokaldia jaurtitzeko aukera, jaurtiketa gutxigatik kanpora, Zutoin ondotik kanpora, eta gainera Irureta etzen iritsiko, Ez. Urruti xamar geratu da. Jaurtiketa ona. Komentatu dugu, minutu balena oze gertatzen ari zen pixka bat, hori ikusten dugu, Kontrolpean bai, baina Osasuna hobeto ateratzen ari da. Ez dakit beraiek hobeto jokatzen ari direlako, Ibar pausotxo batzuk atzera egin du, eta atzera egiten duzunean, presioa ez dañona izaten, eta baloiak askatasun gehiagokin ateratzen dira, eta bi movimentu honak nahiko izaten dira, ez da izango golaukera sortzeko, baina bai arazoak dukitzeko atzekalde horretan. Ondo jokatu du Lanzarotek, Txiki Lonbrainarekin, honek askoni eman nahi zion. Hori falta lehena hoti da, egia da, abantaila ematen duzu, pase txarra egin balin du, pase txarra egin du. Eta pase txarra egin du ez helduta izan duelako? Ez, pase txarra egin du, Bai. Hasieran bai, baina gero libratu da, jarraitzen utzi baldin badu, jarraitzen utzi bertzuen. Orain Lanzarotek geratu da lurrean, baloi luzea Manuelentzat, ondo balin. Botea egiten utzi du Inigo Rosek, Gainani eman dio, Gainanek gora. Zutitu da bitartean Lanzarote. Anuntziata. Badoa. Ez du ezin du hor aurrera egin, ondo itxi diote bidea, Nachorekin jokatu du. Nachok baloia zapaldu. Torres, beste alderaino eraman du, handa Marcos. Barranko, Txiki Lonbrainak berreskuratu du Ibarrentzat, gero Kijerak berriro Osasunari eman dio, Torres, Astrain. Osasuna baloia hobeto mugitzen du, denbora gutxiago oinetan baloia, horrek Eibarri zailtasunen gehiago ipintzen dio presio egiteko garaian, eta hor arazo bat Eibarrentzako. Hor Manuel lurrera joan da, baloia beste aldean zegoela, epaiek ez du ezar ikusi. Aukera ona Ibarrentza, Lanzarote. Hor da Manix Mandiolaren taldea erasoan erdira egin du